Depositu honetan dakau gasolina 95, 97 bota leike, baina bueno, 95 nahikoa deu. Eta 9 litro terdi, berez 10 esaten dute, ni 9 terdi botatzen ditut. Ondoren, olioa 5 litroekiko izaten da bat oitakoa. Orduan, irikitzen deu. Eta, bilduko da hori, bota iteio. Bat, ondo ustu, vale, eta tapoian ontzio, hau botatzeko, bat, eta bestea, berdin. Euskitan menorkitze baldima erresa guten da, behotu iten da eta erresa beroitzen da. Berdina, irikitze dugu. Horrea, bota, eta oso importantea da ondo nahastutzea. Beti gasolina bota behar digunean, beti depositoa ondo nahaztea, beste da olioa ondoan gelditzea, eta gero zerramotorra, kortasetosa edo dana izurratu iten dugu. Orduan, hau itxi ondo, eta ondo gutxo. Oan kontuz, ze presio hartzen du, bazpare, eta euskitan ez euki bine bidoia. Hau, ja, prest dago, bota alizateko.